Zein aurren, bat da neure bizia eta Euskal Herria gurren. Bizi bakar hauxe ere eman leike pozarren, preso dugun herri zarrau libre ikustearren. Zozo beltza kantuz dabil egun sentik horrian, ez baitaki zer gertatzen zaigun Euskal Herrian. Guk ere albai joko dugu haritz baten gerrian, gaur neguan dugun herri honen udan berrian. Nola definituko zenduke zuretzat zer izan den bizkor esateko uztakide? Genio bat, herri hizkeran eta bizitza normalaren inguruan dagozan bide zidorrak harrapatzen, baina bizitza inguruko bizitza normal horren barruan, esparru zabal horretan, horixe transmititzen dauen esparru zabala, baina hortxe, hizkuntza ere hortxe, da gero argia, oso argia. Ostabide argia izan da nun zer balio dauen, nun zerrez, nun zer entzuten dauen, oso argia eta jakin jauena moldetan, itxibierra eukiban bertzolarizie nahiko goiz edadartan, baina jakin jauan jente barretxeaz ondo konpontzen. Laun ona eta ondo konpontzen, beti babes bat, baina ikesteko beti argi. Baina, terno horretan. Beste izan bat, Valentin Enbeita. Valentin Enbeita, erreferentzi bat gutzat, batez be, gerra sasoitik, bere haike, urretxindurra, Kepa Enbeita, erdi mito bat, erdi mitotzat, geunken, gerrako kontu gaitek, eta orduko mitiginetan kantita balako, eta da gero, bere bertso batzuk, Valentin Enbeitak, fase, bi garbi-garbizek, Valentin Kepa Enbeitak izan zituen, bata, bertsolari herrikoia edo herri hizkerakoa, eta gero, aldakuntza ideologiko bat, batez be mediku famoso oinin asko goratzen izena, arek aldatu izan, da apur bat hizkuntza, Sabinianora paso, eta handik aurrera, baina aurrekoetan hori komeditokia eta hori bizkaiko bazarri guztiz dan kante da. Komeditokia da gure okoilua, behiaga darra dantzan da ikakulua, bi alditan horra bil mutil kankailua, ez nezbete ezinik eure katilua, eta alkarrizketa bada, da beste batek zugaldetik eskatzetik. Erantzuten, Eta Valentin Enbeita horren jarrekoa eta kantari zorrotza, solize, esaten dagoen, kantari solize, zorrotza, kantetan ona, presentizio ona, gero bertsoak egiten, bat batin, orduko riman, baina, batez be, gai politiko, herrize, euskerie, erlegioa horren bueltan, jente intzat erreferentzi bat izan zen, eta niko bandeko gana da, hori galdera txikiz eskatu zu, baina Valentin Enbeita lehenengo txapeleire bazean, nien 58 zen, etorri zen, etorteko zan, da ni banek izen, gorozikara, eta ni etxanotik, Gernikarantza dau gorozika. Orduen udalerriz izan, da nikan, gorozikako amamanien, konbideo baskariz eta bat. Banek izen, dentzun duan, Valentin Enbeita etorriko zola arratzaldien, eta txapelketi izen barri, eta txapeldun da izen, nik sartu zaten buruen, arixeri, bertzo bat kanta binotzola. Hasi goxien, ezin domina bertzo bat. Nik orduan zenbat urte egiko netxo nila. 18 emeretzi, 18 izan zen, 17 urte, 18 altuna.
ezin da, eguerdiz aurrera eta ni arixen bertzuen bueltan da, taberna bueltan ebilik, eguraike kantuen da, ni arixi osatu ezin, bueltan etxera, konbideo bazkari guztien, arixen bueltan da ezin. Bueno, arratzaldi, baina, enbizua baso zer da, ara baten aileo zan, Valentine behita da, bueno, banak arixen inguruen, zen jainko atortzilez orduen, Valentine behita txapeldun eta eta taberna baten, kantuen hasi zen. Danik ordurako moldenoan bertso moduko bat. Moldenoan, hasi zen kantuen, nepe jarraio inotzen, da garek esekizen, besti esekizen, nepe dan moldenoan bertso bat, eta orduen Valentine jarraitu, nepe jarraitu bier, orduen, eta lehenengoa bat ez behar. Bueno, ni izatezen zen, zaina hundi bat. Da gero urtietara, lopateik ezauzten, ni entxo nitzuan. Bai? Oino, entzule nitzuan. Da ikan gezua kantegoana, buruen geratu zaten da. Txapela jantzik bete ibiltzen txapelaz, baina txapela, Sevillen, bere txapelaz, da bere txapela Sevillenien, txapel horregaz, da beste irebazeko txapel horregaz, holako zozer einleik nire gerrikoaz, txapelaik uel bat egiten dago, da, txapel horren ugalaz egin lehike gerrikoa edo horako zozer, baltzari, horixe geratu zeako lagu, bai, han isili-isilik, orduan enean baltza zautzen, ez berak ni. Horretiek ez, geratzen dinak, Valentine, da gero bigarren urtien beberak iribazien, eta plastetan ebilen, baina esan Gipuzkoako bertzolari zen errima eta hori landu eta esan, nahiko libri esan errima aldetik eta gero ideetan hori abertzali eta herrizali eta izuntzi eta euskari eta orduen hori esplosiba zan lez horrek entzuti jenti hori zentzun gure ban, alde horretatik eitzendari izan, ze publikoen kante ban, hori kantetik esan, erreza urtearetan. Beste bat, Manikorta. Manikorta, zago nauke, edo oin bosten urteko gizun bat, edo hemendik bosten urterako gizun bat. Ez dauka kalifikera, Manikorta ikusten daben, begiz neurrien ikusten daben, edonor ez da Manikorta azaztuko. Da kantuen azten danien da kantegaz, etxako sekule irudi hori aztuko. Orduen, da gero berbetan, da nik alkarrizta behineutzen, arrazoietan da arrazonamentuetan, edo oin bosten urtekoak, edo hemendik bosten urtea bitartzekoak. Bertzuetan igual, askontza, tekniko gila bardaz, baina arek beti lortzeban publikue enkantxeti eta publikue erakarti. Danik bertzolari zeri, sarriken batzuri, ataketi, erasua errezala kontraikie. Baina, zen bertzolari batzuen izina dako azura, alperaperi zabizi Manikortari kontraikien. Manikortari kontraikie ez duzu irabaziko. Ze publikue beti bere alde hongo da. Publikuek ez dugu ikusi gure Manikorta apaldute eta zapaldute. Aldrebez, publiko beti Manikortan alde hongo da. Orduen, hoa dozue, lekun baten publiko batzutan igual bai, baina Manikorta gurtengo da hortik, da beste bere Manikori bat jainkomendeko mutilaz, nahikoa dau. Orduen, alperaperi zabizi Manikortan kontra. Orduen, asko egezia batarako zuen, eta nik Manikorta askotan kantuak, pixkat berari palutik emon, eta berari atara eta geusek eta pixkat tiretu eta hori. Baina kontra zuzenien eikie, galtzi da. Naizta bertzori gonuna kantau, Manikortan kontra bazoaz, jentiek Manikorta goizin gure dau. Da hori, hoxe, Manikorta, alkarrizketa bat nik luzi eta horre liburuzka bat atare ban bizkaiko bertso alkartik, eta handago alkarrizketa bat, niretzat oso interesgarri zearen arrazonamentue, haren arrazoitzeko modue diferenti esan. Da arrazonamentu modue diferentie, da originala. Ez da argi, neugen argi, jenotzen argiatara,
ia sinisteban, izakize itargire aile usanik. Nahi, baino eta, berak, bai ez da zea. Baina, baina handik inogetxo patatan egikarri, zer zangotzu, olako argumentuek. Handik inogetxo patatan egikarri, ez. Da, olako arrazonamentu, da batzutan gogorra, Frankon den Franko izango zuen, kriminali antizina eta haren kontra eta antizina. Baina, hareke bierre ekarri joan, Ana ekarri joan, eta bere gazeban ekarri joan, bere zazoien, mainik hortantzat lana, balore oinarrizkoa zen. Da, orduen, esateko modu, orduen, fabriketan da, tailerretan da, ate bat itxik, bi zabaldu itxezik joan, Da, harentzako hori, eta, entzuten, karrizketa hori beste batzuk entzuten, hori zelan esalik, lana oinarrizkoa da ben batentzat, gorako erregimena, ez da inbeste, eta horretan espezial bat, benetan espeziala, bertzo mailan, igual ezain beste, baina berak esate bana, Euskal Herrizen nik gaina txalo hartu da gure getxago, hori egize da. Beste bat, Basarri. Basarri neu gestot asko ezautu, zuzenien, personalki. Bere liburu bai seminarizotik. Da batez be bat, Gernikako bombardeoa, da izen zen, papel bat, bertso papel bat, sinatu bakoa. Da nik horra seminarizoan buruzik ezi, eta oinen nitzake gogoratuko baina, apirileko hilarekin zan, 26. ian, hola. Bertso guztiziak eta, horrek tietzostien asko eta, beste askori. Da, ekarri neban papel hori, etxegan izte zelan lortu neban, edo guraike ekarri behan nun baitetik, ez dagi. Zelan, behintzat papel hori gure etxin baegoan, da gure etxe bertzozali hori, arepek ez zilun, da basora joan zen baten papela galdu iban. Gure etxeke zenbat azterketa eta zenbat inausketa izilun aize papela topau ezinik, baina orduen ezaban topau. Nik eniklun idatzi, ezazteko. Nik enekizen Basarri nazienik, orduen. Handi gurtietara Basarri bertsoa zirela. Hone egitunak, hau bertzolari handizo. Da gero baike, aiako, hau da, gerra denporako zalantak hori, tiraralilalilali, tiraralilalilali, horrek nazo horatzen, azekeri, ustapidik eta bizek, bost bitera kanta bestenak eta horrek, orduen. Fase horretan, ustapide, Basarri, bertzolari, handiz esan, gero bat-batien txapelketan da, dudari bez. Baina gero hasi zanien, pixka bat gorok eta bertzolari ilustrau, apurua bertzolari sermoilaria. Horria, haren liburuek eta nik danak irakurren juten da guztau orduen, baina apur bat oiturak eta zera, eta lixa, eta fede, eta holakoetan sartzen da nien, bertzolari sermoilaria. Ona, baina sermoilaria, orduen mesua, gaur Basarrin bertzoak gogoan dauz, ikesin biko litzake momentu batean, izaldi bat emoteko, baina jentien gogoan, txapelketakoak gehiago dauz, bixiu, begigorri, egira denok horri, eta hori oinestako buruen, baina holako, bai. Baina gero liburuetan deiatzile egozena, apur bate da pixka atzerako bai, pentsamentuen. Baina, bertzolari moduen, ona. Ez da, dudarik, oso ona. Baina, ni beti izan dut, bertzolari ona eta geniala diferentea direla. Izan bertzolari ona, baina geniala izateko, eta geniala, nor da, esaterago laskau txiki. Zaitik, laskau txiki, dekozulako, gazu batzuk, genialak, eta
Salvador be, geniala, ze batzuk asko, hanik bizen diskoak atara jo eta selezio baten, tanetan ez, baina genialak, eta genio puntua hori, ez dauka, edonok. Eta Uztapide bere mailen batzuk, genialak egu esan. Da, basarri be bai bat-batien, txapelketetan ez da, bat-batien, badekoz. Baina ez die, orduan basarrien bertzoa gaur da, eta jenti ez da gogoratzen. Baina Uztapideen bertzoakin gogoratzen da, asko gogoratzen di. Eta Salvadorrekin zezan ipez, gogoratzen die. Ez da egiten, emaztearen bertzoak aurra zergatik negar egiten duen jaiotzan, oeari, gero bertzo famotu txistuena, eta hainbat, gogoratzen di orduan, hori genialtasun hori, puntu erantzi bat da. Onduna izatea ez da nahikoa historiara pasatzeko. Historiara pasatzen dira, genialidadeak edo genio puntuen dagozenak. Lasarte. Beste bat, Lasarte gozoa, suabea, gozoa, izkera osoa, Lasarte hortan, euskalkile, izkera osoa, oso koherentea, eta gero bere itxura eta bere irudia oso ondo baliatzen zituena, bere gaixotasun puntuak eta baina ondo, elegantziaz, elegantea, eta entzute osute, gero kantakeri ebe, garrabi eta holanda, entzuten osute, gozo eta amaitzen da bertzo, eta zesan txok, eta ez ebetxok esan durik, azken batean, zer moduz bizizeat esan dugu, baina, bertzoa erandabe moduan, elegantziaz erandabe bertzoa, da riman be, holanda, elegantea. Bertzo jarri jebe batzuk oso dut hori edekoz. Eta Lasarte txapelketetan parte hartu berik, Lasarte gezeban hartu ben parte zer baten lehiaketan, lehiaketa batean, panderiako pentsuen horretan hartu ben parte hiruaren geratu zena, baina Lasarte gezeban txapelketetan parterik hartzen. Txapelketetan parterik hartu barik, halako errespetua da halako maila gorena bertzozale gehienen artien lortu gana mirari bat da. Askori orduan, galdetzen zen da zuetzako zein da bertzolari kutuna bat, Lasarte. Askok esango zuen Lasarte. Beste askok, Uztapide edo Basarri. Baina Lasarte askok. Hori zauzer da, zauzer baino gehiago da hori. Egaina. Egaina munstro bat. Egainak nik ikusi izan duaz saio batzuk, zeiko saioak edo laukoak eta entzule moduan bebaik, egaina gai da saio osoa salbatzeko, bera bakarrik. Beste dana gerdiola, baina egaina da honien saioak egaina munstro totarno, nagargarri bat, ikargarria. Eta goizean, arratzean, gauean, batzutan erdi kilikolo, baina holan dagoenean edo lorekin barik, hanek beti da dauka pindar txispa puntu hori beti leku uste bako batetik hartzeko puntu edo tak batez be erreazioak ez. Zeo zer esan da tak buelta bat nunbaitetik hartzeko eta ingenio handikoa. Da gero bertzoa jasten da ondo dakien, eta oso jantzia intelektualki danean da, baina bertzo bat jasten dakien, eta ingenio puntu handi hori, morea ere bai izan hori, ingenioa hori beste kontzeptua da. Da, laskautxik inabe ingenioa da. Zozeetik gainak erantzu behin, eta holan bertzolari bat zer da laskautxik, ingenioa. Eta hori onu nahizetik bakarrik izta, hor beste zeo zerbi da. Matxin. Matxin, holoketari bat, jolasti bat, hostari bat, txori kantari bat, hostari bat, nik askori geneban ezautu
bai, kantau izen eman, baina gero irudia bai, da irudiak asko laguntzatzen, da irudiagaz batera bere ahotza be bai, ahots zorrotza, solia, zorrotza, da kantakera bizkorra, da kantakera askarra, da filtro bakoa, baina abe, pixka baserritar ahetzeko, terren horretako, eta filtro bakoa, eta pixka bat ohiko, eta arrazoi tradizionala, baina esateko moduak, eta bizitasun esateko moduak, eta maitagarri egiten zana, da txarto urtan botzen be, inok txartzat hartuko zeutzena, ze bera ikustea bakarrik, are biak, Lazkaotxegi eta biak batera plazara urtetik bakarri izan, jai bat. Bize bakarrik, ikustea bakarri izan, jai bat. Da, gero ateraldi, zelebrik eta bertzotan baukazan olago eta Lazkaotxegi ez horatzen haze, bastak nun izan behazainen, eta bagendozen jentetzen, da Lazkaotxegi eta matxin berbetan, da ni aurre atxua, eta erren batan aurretik, erren bat eta matxinek Lazkaotxegi, Lazkaotxegi, ikusi aldeko hori, eta bai, erren bat, bai, horregan ka eta motza gubiak. Holakoak, eta gero pixate, txiste edo berde kontuan be, txartzat hartzeko esan horrek esate zituen gauzan, zelebrazien esatero kafea eta kafea ona otezan ez, da ze kafea, ni kafea ergin ezin dial hori gehin, da nik bai, eta nik ez, da nik bai, da makina eta artean, da bai, nik kafea hartzen duanean Andreak ezin du hori gehin. Matxin txori kantari bat, kai horan txori bat, poli bat ikusten duzu, eta soli eta bizi eta halako gauzak esaten, gauzak korrintea, garrunta baina esaten, da kantatzen da grazia izugarria egiten zuen. Lazkaotxegi. Lazkaotxegi hori ingenioa eta genioa biak. Lazkaotxegirinak hemendik bai ateraldiak eta bai bertsoak, bertsozaleak jarraitzen da ben bitartien behintzet, Lazkaotxegiren bertsoak hemendik egun urtera gogoan izango dira. Nik, orain hasiko bane izeneko esango, baina nik apurua pentsaute Lazkaotxegin bertsoak egun baino gehiago kanteko nogaz. Indu dalako lan hori, lan horretako, baina hor dago seinale bat hona eta Salvadorregaz hori pasatzen da ikasten duz, da ahazten ez da erreza, da Lazkaotxegin bertso batzuk txatzuz ahazten. Da jaina handik denbora da tanga, da ahaztu ez, da beste batzuk egun bizien egiruen ahaztu. Eta Salvadorrenape batzuk, ez dakit, esaterako amodioa, ez dokantekoa, ez luzatzearen baina, amodioa, zergatik, ez dakit zer amodioari buruz eskatutzen gai bate irula horik, Salvadorre kanteoan, amodioaren bai guziak ez dira beti berdinak adinarekin arabera, jain, kanteoarik ezin, hori marki edo, kanteoarik ezin izan, amodioa, ordo, azkenengo puntu bizek, sentimentuak ez daizke izan gazteetan bezain finak, baina gorputza usten duena hartzen du gero harimak, hori txan ere sekulaztuko, baina gorputza usten duena hartzen du gero harimak. Orduan hori txat sekulaztuko eta aurreko be harimak ekartzen ditu, eta Lazkaotxegi be holakoak asko, selezio bat, antologia bat egin, da nik hor sartu nituen berreunde hogetamar bat, baina gehiago eta joan danak eziko, baina hor badagoz batzuk aspaldi ez ditu ikusi, baina ikusten duzu, eta joan nik honek edo erdi ahaztu eta badagozuz, barrio irakortzen duzu, derrepente danak etorten dira. Ingenio puntua dagoen lekuan, ez dira ahazten hainbeste. Da hori, seinale bata, horrena, zehaitik ez dira ahazten, hain gauza, bitxiak edo, diferenteak edo, ondo esanak edo, zerbait dago hor edo, idearen bat edo, gauza originalen bat, eta orduan txatzuz ahazten. Eta gero, errimak lagundurik, bertso osoa be, gitxigora bera,
holan joaten dalez, basarri botatzen esaterako, laskau txigia, hori, basarri, horre, soziedade baten, basarri urtiekin, neuri pasten jaten, lantzimei komunera, zutitu behar izate ban, torten zan, da bueltan, da, baina, ikusi ban, laskau txigi konturatu zan, hirugarren, olagarren, bideroz, basarri, komunera eta bueltan, tortzen da, jesarri zen basarri handia, handa, laskau txigi, bakizu ezela emazan da, basarri ikusi dut, sarritan jaikia, pixa eta jaikia, pixa egitea du bere haitzakia. Puntu bat falta jator. Basarri ikusi dut, sarritan jaikia, atentzio pixka bat badet edukia, pixa egitea du bere haitzakia, gizon handia baina ontzia txigia. Bueno, orduen basarri izautzen da benak, da bere izautzen da benak, eta hori, imaginetan dozu hori da, hori itzatzu azten, hori ez da azten, da, zer dago horre, hori arrazoi normal, baina kontestuan ikusite ezagututan da, basarri ezautzen ez duenari biler bada, ez dut zain beste grazerik ez daunari, baina basarri ezautu eta beraren ibilkera, etorrera eta jesarkera handa, derrepente hori entzun behar, da beste bertso bat nik barrerekin, bari sekule ezin izaten nora, horrepin izien bertso bat, Lasarte, Agirre eta berari epin izien gai bat, handeetako egazkinaren istripu ondia izan zen, eta zuek hiru lozarian da, zer egingo zuen bizirik irotiko, horretako, eta Agirre hasi izan lehenengo, bere bizia, bere gorputza eskainiaz, da, arepe zeban biderik gehiago zabaltu zen, zer buru eskaintzen bozu, da Lasarte prest, Lasarte bere aboz grabearekin, Lasarte eta laskautxi gurrengo eta lehenengo puntu bizek ez dakit, Lasarte berdie, esaten gantzun, berdie basala egin eta da bi puntu Lasarte ere preparatu. Lasarte ere bere emateko preparatua danez, aste pare bat pasako dugu salda pixka bat edanez. Nik hori ezin du barri egin bari pasako. Zer dauka horrek? Horre dauka egoera handeetakoa dauka. Lasarte bera dauka salda pixka bat edan da, pentseto gane pastie handeetan da kuadretan dugu zuen, azte eta pasa, salda pixka edan, maminik ezegoen papeta, azorreta salda txapelera ginean da, nik hori kantatzen duanean ezin izaten du barre egin barik egin. Hor dago ingenioa da hor, aplikazio bat ingeniosoa handia, gauza asko batzen ditu, sakera horrek, personak ezautuz gero batez bine. Maialen Lujanbio. Beste monstru bat. Maialen lehen esan dudanean apur bat luzean gauza batzuk oso onak hortan dabela da ez direla hain goikarri eta hain kargatuak eta Maialen eukiote buruan. Garenek egiten ditugu azartetan dagoenien, asmatzen dagoenien egiten ditu ikararrizko piezak egiten ditu. Eta gero, txikian, da laburrean, da bestean, da baten bestean dauka arepe, dauka erantzuna eta jarrera batez zorrotza eta baina baita ingeniosoa eta baina zorroztasuna bai, zorroztasuna bai, Maialen gaztetatik, Maialen beste grazia bat da. Txirrita. Txirrita. Ni txirritan bertzuak horre santuan Euskaltzendiaren kantak izeneko horretan asko ziren txirritarenak. Gero lortu nuen baita bertzolaria bet, han txirritaren nik jakingo ikasiko nituen buruz bazta hitz. Eskura etortzatzen danak, Egiptoena, bestiek ez da izan,
Txirritarena da, pixka bat ustapi egin esan dudana, baina txirrita pixka bat bertzua jartzen ondino, bilago bat, barik. Txirritak zenbat eugen, eta arrazoietan diferentzia bai, esan bakarri tradizionala, arrazoi diferente eugen. Hori euskeraz ez da gileta hasi beharko den latinez bertzo hori ez da arrazoi tradizionaletan bakarrik ez da. Eta holakoak txirritak asko zezakerak erdizen, da kantetan dozuz da natural kantetan dozuz, naren ape nek esazten nire txirritan bertzoak oin ez du azera pasau, baina irakurraldi bat egin je, gogoratakuneko ez dozenak, horrentxe barriro. Esplikatzera noa kontua, hijito jende hoienak, eta oinen edo zenko, baina baten irakurri jedanak kantakonako ez barriro. Hori dauka txirrita behar. Zeaki, kontakeran da ezakeran dauka elegantzia bat eta grazia bat, da gero, badauka baike azkeneko arrazoietan, da bitarteko arrazoietan, kano bazena, eta horre ikaragarriak. Dago ingenio bat, dago puntu bat, dago naturaltasun, hain naturala, ez dana, gainditzen dagoena naturaltasuna. Da txirritagaz konturatu dintzen pixka bat iztegi errimatu bat, honek, hazen izan pentsatzen da errimata, honek, euneko amarrek ez da erabiltzen erriman. Euneko amarrek honek, errima simpleekin da danekin berak gure dagoen guztiz esatetxoko. Hemen, da beste bertzoekin be bai ez, eundak eta da milatik gora bertzoekin. Baina, danak erriman, hori, euskariek dekon, euskariek landu denean, euskariek dekoan posibilitateetatik, hemen euneko mar bat, da bako txek esaten da gure dagoena, baina euneko berro, igual, otainok, pixka bat gehiago landuak, bauk esan olako jokoak eta bar, baina beste da. Orduntxe biztu izaten, hemen euskari bueltan mokizago, zer dagoen ikusteko. Da pixka bat iztegi errimatu garen ideia horti sortu izaten. Da batez be, txirritaren ikusi. Honek hain errima, simpliekin hain errima ez barioekin, zelan hortzen dago berenek gure dagoen guztiz izatie. Hau ez da, bertxolaria baino, Aranalde. Aranalde, lagun bat izan eman, lagun handi bat. Izan eban da gai jartzaile, leko askotan gai jartzaile. Aranalde zan iztu non bat publikoaren aurrean, da beti jasotasun bat, kategoria bat, emotatzona saioari eta segurantza bat emote ban. Gai jartzaile oso figura importanti da. Gai jartzaile zelan berbaikin daben da zelan publikoari zuzentzen jagun da gai jartzaile jasotasun hori erabilkie. Gero bertzolarizek jasotasun hori erabiltzen alegin joko diet, orduan alegintzen ziren. Oso importantia Aranalde horretan, oso gona zen. Batzuetan Kastillo etxaken guztako pixka eta abade zera, baina abadi, ondo berbaiten da benien, ondo berbaitie. Da horretan, oradore, ona zan. Da gero gaizek emoten, aplikete bat zen, saio baten, progresio bateko, gai serizioak, humorezkoak eta pixka progresio baten danak nazte barik. Nahi gai jartzaile askotan azten da igual, agurre bekendu. Baten bateri agurre barik bakarrin ipiniko zailo. Ez zeik hori egin. Bakarri txizio bertzora ezeri lehenengo agurre, bintzet bidien pentsio da bena badabe, txizio botaten da publikoaz konektetan bere konture zelan bakarrien bost alboan bakarri txizio hori iztoke. Bakarrien unio jentie zabalda, atzera eta aurrera da bilen bitarren zelan ebineko izun bat bakarrien kantan da hola da. Da ez, baulago gauza, nobedadi egin guren, ordenak aldatu eta joan bideo progresio baten, da gauza batzuk errespetoen bidea, bertzolarize publikoaz konekteuen bideu, da gaia hasi bida eta eroan bida, gorantza, baina ez nobedadiek lehenengotatik din bidan bat ordena eta azkenien da humori eta derrepente gai oso serizu bat edo oso harin bat eta derrepente gai serizu bat tetriko bat eta zo, apur bat holako saltoak ezin lezioz publikoari erain. Gauzie eroan bida,
progresio baten, da aldazgora baten, baina ez olako ezabruktuekin, da gai bat igual oso gogorra iren, ez da egin presua dan, baten bere buru urkatzen, da gero derrepente, gai, eurizek harrapatzen ez da, apur bate, neurtuen bida, hau da aldazgora bat, plataforma bat da eroan bida, holan, aran alde horretan basan, da bertsolari bakotxeari atarten egizen bere onuri danari, bai. Da batez be jartzaile berbetan, arek publikue adi jarte ban, da hori oso importantia. Haurietzan bertsolari baino, horixe. Nik horixen euskaldunak buruzen ikun, danak ikasiko baina asko bai. Nire horixe euskaldunak geratu zen Gizaburuako konfesionarioan, da gero azkenean errekupero nebala uste dute. Hemen etxin neure marrak eta neure zera genji eta egiten konfesionarioan egiten horixe abadi nintzelotan, da uste dute atxilotu ninduen nien, da lenguan metzet han geratu zen. Bueno, horixek zan, aldero, zabi genera. Horixen euskaldunak nik goiti bera ikusi nuen. Da batez berakan jasotekuen herri poemak edo herri kantak asko jasoteku, horrek hor altxor ikaragarria dago. Asko jasoteku herrikoak. Da gero berak egin dauen, hizkuntza, peixkate hizkuntza garbira eta, hori hizkuntza eredu moduan, gaur egun eredu txarra beba dauz, txarra, oso txarrak. Gaur egun nire ustez erritxekin eredu da, txarra. Berro eta 15 urte edo batu egin zana eta jasoak, lehen esan dugune, bertzolarizek eikebena normal, instintos, alan bizalago Gipuzkoan, eikebena Gipuzkera jaso bat, oin hori xebez, oin etxeko zugaldeen hemen, baen bizlez da, telebista nazional baten, baina zer dago. Bueno, orduen, hori zen hizkuntza eredu, baina guretzat niretzat orduan izan zen, funzeskoa izan zen, da ikasi eta guztau, izugarri, giroa guztau, hori ze giro tradizionala eta hori eta neue hangoa eta guztau eta ideologia, da fedea eta zera, gauza horreko gainditu dauz, baina artista handi bat izan zen, da hori ze gehiago irakurri beharko litzake gaur egun. Otaino? Otaino bai, artista handia. Otaino bertsoak onak die, ez dira laskautxiginak lez, holan ingenio zorroztasun ateraldi ditago, baina badauke zozer baino gehiago, kontakere bat, kantakere bat, sentimentuen baliatze bat, Euskal Herri guztia kantatu izan ditu, provintzi guzti da Otainoen bertsoak. Zeiki da hori. Da bertsolari guzti dana hori izan da mito nagusia orduen nik Otainoenak ikasen itun danak, eskuretorten jatzen danak. Da beti dira elegantzia hizkuntza orduan txirritaren baino gora gaurrerago, errimak eta gero halako antzarki bat badauka eta gero itxezitun errima jokoak luziek eta landuagoa zan. Baina deko zan gaizetan, deko zan aita semeak eta aitak semeari eta Amerikako ez da izalandatik. Horre dira sartzen jatzuz da zer dino eta zer esaten dugu, hemen ez da laskautxekin ateraldirik, baina hor sentimentu batzuek zelan esan da, zelan eroan da dagozen. Da hori da, Otaino sortu da minto orokor bat. Da horren beste txirrita bera bezeban lortu Euskal Herri osoan Otaino bezen kantatua izaterik. Da txirrita bazan zeban lortu.
Senpelarrek igual batzukin lortu guen, baina otainon besteko erapenik lortu gana, otaino Bizkaiko sukalde guztizetan kanta bizin da. Hori lortu daudenik, haren tamainuen, haren mailen, ez dut uste beste daudenik. Eta hau ez da bertxelaria baino, azkue. Azkue, lekitearra. Azkue? Bai. Bueno. Azkue, bentseu zenbat ekarpen egin, ez esan horrek, hizkuntzari zenbat batu, zenbat jaso, zenbat doinu, zenbat egin eban, da zelan egin eban, orduen. Da, gero jakin izen eban edo uste odolan zala horrek, zelan batzen zituen, hain herri ezbardinetako Naparro bat egonaino, zelan ailegeta zan harako herrikoetara eta antzadan ez, horrek egin eban zaharretxetara guan. Da zaharretxeetan, han egozan zaharrari jasote hotzazan gehienak eta Naparroa guztikoa, Iruñan batzen zin zalako leku etxe batzuetan, Iruñan edo bestin, ara joaten izan zer. Ez da ulertzekoa, hainbeste zelan jasoeban, orduan egozan, ibilbidiekin. Bueno, gero, ideologiziez, nahiko, baina hori abadi izan, horretan, gero, pixka bat zentzuri ebintzotzen, eta berak aldatu ikizin gauzek, eta hor danok egizetie. Baina haren lan guztizia ikusten duzu, eta idatzi iban eta aplikeu bazan kriterizuak eta herri literatura edo berak jaso banari emotatzen esplikazioak eta besti egin konparetako da hango eta hemengoak eta jakitu hori zeg handize, ikeragarri da. Aikebe, holako izan, aikeke bertzuateko luziek eta asko eta onak. Euskaldun berako zen, da nik egarin ape jastu batzuk. Orduan, hortik etorren, baina arek eukieban zenbat jasotzeko, da gero nik izta izan. Abadi izan da ezekoan beste askatasun handia eukikoan, baina batez behin harritzen izan da gero jakin eban hori zaharretxitara joatezela talan batzai bala. Baina ara egon bizan, ze orduan ezegoan, arek ezegoen kotxerik eta bilibiak autobusetan eta trenetan dolan bilibikoan, ez da gine. Eta bukatzeko, lehen esan deuna, Anbotoko senyora. Ze kontatzen zuen etxen ume honetan, ze esatezan behi buruz? Anbotoko senyorie, Anbotoko atzua, Anbotoko senyorie, Anbotoko damie, Anbotoko zorgine, Anbotoko mariurrika, horrek izin guztizuak emoten jako zan, eta gure etxetik Anboto ikuste zan, da, han egoala, hori betikoa, erratz baten ganien, oiziera pasetan zela, ez dakit, leku bako txien, pasetan zan sasoi diferentietan, negue pasetabala oizien, da gero udabarzien bueltetan zala gara, eta antzulo baten, da Anboto mito bat zan, da hori, erratza eganien zue, da zu horrek haidien, beti sortze bat nalako misterizua batez behunien hartien, da beti imaginetan da nik zeo zer sinesten eban egin bandik behiz zaintzen da oso altuen bizi ginen da oso altuen bizi ginen da imaginetan handi paseko da eta gero bere onak dari zurat, da beste alde batera eleganti ebazan batzutan gaztie, dami ebazan, baina zarra imaginetan gendun Anbotoko atzoa, hori beste gauzela zan da, gero ara sartute atze zurtan espazen duen, han geratzen zinela sartu bizan hanzuluan, baina urten bezin duen atzez, berari begire, ze buelta ikimazen duen, geratzen zinean da. Olako gauza, umieri, dontxeo, kontanari zin arabera da hori. Azken baten, historize hori da, beste leku askotan, nik behazeinen bentzun izan dut, handik zurbera pasatzen zala, eta gauza diferente, baina puntzien gauza bat, konteta zan. Orduen, kontalari zengan egoan horrek elementu funtzesko txiki, baina handizok, batzie, erratza, zue, zarra, gaztie, erropak, sasoie, han zuloan, atzera urten ezin, han geratu zala, kontalari zege horren ganien eikeban
historia izan, umierik beti guztu jakena, eta oin be guztu jakena. Eta beti guztu jakena. Oso, noiz izan da, eskerrik asko ziber. Ez horregatik.